Bero bakaixo, ni aizea naiz, eta bideo honetan kondaira baten eta kondaira horren moldaketaren aurkezpena egingo dizuet, eta ondoren txontxongilo bitartez kondaira kontaketa. Aukeratutako kondaira Anbotoko Mari izan da, Erein Argitaletxeko Euskal Herriko leyendak liburutik hartua izan da, eta ikus dezakezuen bezala Toti Martinez da lezea egilea, eta ilustratzailea ordea Juan Luis Landa. Kondaira hau Anboto mendian kokatzen da, Bizkaiko mendebaldean zehazki, eta hori dela eta liburu honek Euskal Herriko 75 kondaira biltzen ditu. Hortaz, liburua hau kondaira hau 7 urteko haurrentzat prestatua dago, eta kondaira hau aukeratutako arrazoia zehazki izan zen, azken finean Anbotoko Mariren kondaira aukeratzea euskal mitologia historia ospetsu bat izan dalako, eta oraindik delako, eta gure kulturarekin lotura handia duelako. Ikus dezakegunez bezala, Mari pertsonaia magikoa eta indartsua da, eta kondairak balio garrantzitsuenak erakusten ditu. Bai promesak betetzearen garrantzia, bai natura errespetatzea eta baita familiaren maitasuna. Gainera, kondaira hau historiaz fantasiaz beteta dago, eta oso egokia da txontxongilo antzerkirako. Batez ere aurrei irudimena lantzeko aukera ematen dielako. Euskal tradizioa bizirik mantentzeko modu polita dela uste dut, eta garrantzitsua da gure historiak ez galtzea eta batez ere belaunaldi berriei transmititzea. Hori dela eta kondaira, Anbotoko Mariren kondaira hau moldatzeko hainbat arrazoi izan dira. Batetik egin ditudan moldaketak izan dira alde batetik formaren moldaketa, alegia eszenak eta txontxongiloak antzerkirako egokitu dira. Horretarako galtzerdiz egindako txontxongiloak eta paisai ezberdina sortu da, gero kontaketan ikusiko duzuen bezala, eta soinu efektuak eta eszenografia aldatu dira ere. Eta bestetik, edukiaren moldaketa, zehazki hemen kondairaren mezuak sinplifikatu dira, aurren ulermenerako egokituz, eta emozioak eta moralak nabarmendu egin dira. Hala nola, promesak betetzea eta ondorioak. Beraz, esan dezaket kondaira honetan egokitutakoa izan dela forma, antzerkien ezaugarriei egokitzeko eta edukia, baita ere sinplifikatu dela, aurrek ondo ulertzeko eta beraientzako interesgarria eta ulertarraza izateko. Kaixo lagunak! Baldakizute zer egingo dugun gaurkoan? Oraintxe bertan, Anbotoko Mariren kondaira kontatuko dizuet. Zuek ezagutzen alduzu, Eta baldakizuten non dagoen Anboto? Oraintxe ezagutuko duzue kondaira, ez baduzu ezagutzen, baina horretarako isilik egon behar gara, ahoa itxita, begiak irekita eta belarriak entzuteko prest. Oraintxe arte lagunak! Kaixo! Aspaldian, Don Diego López Arokoa izeneko jaunak Bizkaiko mendietan izan zebilen. Zein doinu ederra! Non dago kanta hori? Entzuten alduzue zuek, lagunak? Nor zara zu, dama eder hori? Ni
Anbotoko dama naiz. Eta ni Bizkaiko jauna. Ezkondu nahi alduzu nirekin? Bai, baina baldintza bat. Inoiz, ez duzu nire aurrean aitarenik egingo. Afaria prest, basurde derra. Don Diegok harrapatu aldu? Bai, harrapatu du. Urteak pasatu ziren, eta familia zoriontsu bizi zen gazteluan. Jaten dezatela. Jangoiko nirea. Ez dut halakorik sekula ikusi. Baina, zer gertatu da hemen? Gerra iritsi zen, eta Don Diego preso hartu zuten. Gigo, bere semea, oso kezkatuta zegoen. Zer egingo zuen ba? Hor dago nire aita, preso. Zer egin dezaket aita askatzeko? Zuek baldakizutela unak? Zure amaren gana, hark badakiz ere egin. Zuk uste alduzu? Eneko? Bai. Egin hori. Badakit zertara zatozen Gigo. Zer altzara hemen? Hemen duzu pardal, lagunduko dizu, baina inoiz ez diozu zera kenduko, ez da janaririk emango ere. Ikusezin bihurturik, Gigo, bere aita askatzera joan zen. Aita! Eman eskua eta elkarrekin alde egingo dugu. Nola egin duzu hau? Amak bidali nau, eta pardalek lagundu dit. Zaldin txuri hau. Gure aitaren garaian, ohitura bat izan zen, behien barrukiak haitz batean ustea. Mari omentzeko, baina... Eta zer gertatzen zen ohitura hori betetzen ez bazen? Zuek aldak ez dute lagunak? Hori kontatu izan zait. Don Diegoren birbiloak ez zuen ohitura bete. Eta begi bat galdu zuen. Hori dela eta, Mari, ez da ahaztu behar. Eta promesak betetzea oso garrantzitsua da. Eta txiribin, txaragan, kondaira bukatu da. Aio lagunak! Orain, kondaira honek eskaintzen dituen aukera pedagogikoak azalduko ditut. Lehenik eta behin, kontakizunean ikusten den bezala, Anbotoko Mari kondaira Erdi Araban kokatzen da, zehazki 14. mendean, eta hori kontakizunean hainbat elementutan islatzen da,
adibidez, Don Diego Bizkaiko jauna eta bere izaera noblezia feudala, horrekin eizan aritzen dela, garaiko jauntxoen ohitura bat izan dela. Hortaz, gaztelua eizako tresnak eta ere islatzen dien elementuak dira kondairan. Hori horrela izanik, kokapena kontakizunean islatzen da 3 modutan, hala nola. 1. Pertsonaien jazkeran, 2. Erabiltzen diren materialen eta baliabideetan, eta 3. Gertaerak eta espazioetan. Horrenbestez, kondaira honek ikasleentzako aukera didaktiko ugari eskaintzen ditu. Batetik, gara historiko bat irudikatzeko aukera ematen du, eta horren bidez, Erdi Aroko bizimodua, gizarte antolaketa eta sinesmenak lantzeko aukera ematen du. Gero bestetik, pertsonaien jazkeraren eta eszenaren bidez, aurrek garaien arteko alderaketak egin ditzazkete, eta azkenik, txontxongiloen bidez lan eginez, ikaskuntza ludikoa eta esperimentala sustatu dezakete. Hori dela eta, Anbotoko Mari kondaira lantzeak euskal kurrikulumeko arlo hauek lantzen ditu, zehazki, hizkuntza eta literatura, gizarte eta ingurune ezagutza, arte hezkuntza eta balioak eta emozioak. Beraz, aurrek kultura ezagutza, identitatea, hizkuntza gaitasuna eta ahozkotasuna, irudimena eta sormena eta talde lana eta elkar errespetua landu dezakete. Eta beraz, laburbilduz kondaira honek iraganeko mundu batean murgiltzeko aukera ematen du, baina gaur egungo gaitasunak egia da modu aktibo eta esanguratsu batean lantzeko baliabide egokia dela, eta ikasleentzat ikaskuntza integrala eta dibertigarria bihurtu dezakete. Hainbat jarduera egingo nituzke ikasleekin. Batetik, irudimena lantzeko marrazki bat eskatuko nieke, Anbotoko Mariren irudikapena bertan islatuz. Beste jarduera bat izango litzateke adibidez, ahozkotasuna modu sakon batean gehiago lantzea. Ikasleek bikoteka eta talde txikietan jarriko lirateke eta bakoitzak pertsonaia bat aukeratu beharko luke. Eta bere ahotsaren esaldi bat esan edo pertsonai horren imitazioa egin. Eta horrekin beste ikasleek asmatu behar dute zein pertsonai den. Gero baita ikasleek mural bat egitea, bertan bakoitza promesa bat idatziz eta horrela hausnarketa eta balioak landuko lituzkete. Eta azkeneko jarduera bezala proposatuko nieke ikasleek beraiek txontxongiloak eta atzeko paisaia edo murala egitea nahi duten bezala. Beraz, lehen aipatu bezala, modu orokorrean jarduera hauekin ikasleek sormena, adierazpen gaitasuna, talde lana, ahozko eta artistiko adierazpena eta euskal kulturaren ezagutza bultzatuko lukete. Eta hau izan da dena, espero dut gustatu izana eta mila esker entzuteagatik.